Krzysztof Kieslowski, zinemagile poloniarari tarte berezia eskaini nahi diogu Zurrulako butaka saioan, jakina da Okendo kulturetxean badela erakusketa bat, ikus aldu zuena, eta eraberean liburu bat ere aurkeztuko da, laster, eta bere egilea gurekin dugu, Iñaki Lazkano, EHUko irakasle, eta zinema aditua. Kaixo eta ongetorri. Kaixo. Eta Kieslowski dugu izpide, lehen da bizi galetu nahi izuana. Zergatik aukeratu zenuen Kieslowski, zeren tesi baten ostetikan ator liburua, baina zergatikan Kieslowski, zer dauka bere ezgarri zu erakartzeko? Bueno, nik bere pelikula bat Donostiako zinemaldian ikusi nuen, gainera pelikula ura saritu izan zen, ez duzu maitatuko. Eta handik aurrera bere ibilbidea jarraitu nuen, komertzialki estrenatu ziren Frantzian ekoitzitako filmak, La doble vida de Veronica eta Koloreen trilogia, eta tesi bat egitea otu zitzaidan, zinema aukeratu nuen, zinema gogoko nuelako, eta Kieslowski 20. mendeko azken hamarraldiko zuzendaririk esanguratsuenetakoa zenez, eta nik ere gogoko nuenez, berari buruzko tesi bat egitea erabaki nuen. Eta euskeraz gainera? Eta euskeraz, bai. Nire hizkuntza da, eta alde da neinean euskeraz idazten dut, ez? Gero badakigu mundu akademikoan euskeraz idaztea bakarrik bastala posible, eta noizean behin ere erderaz, kastelaniaz bereziki edo ingelesez idatzi behar da. Eta badauzkat ere, Kieslowskiri buruzko gauzak gazteleraz idatzita, baina alegindu nintzen tesia euskeraz egiten, eta gero ondoren liburu hau egiteko enkargoa jaso nuen. Nolako izan zen eskaera hori? Azken batean, gerora tesia baina aurkezu zen nuela, gerora liburu egiteko aukera ere izan duzu. Nolako izan zen ideia proposamen hori jaso zen nuela? Bai, aipatu desu bezalaxe, urritik aurrera atzera behirako bat egingo da Donostian Kieslowskiri buruz, eta hortaz aparte bi liburu aurkeztuko dira, bata gazteleraz eta beste euskeraz, eta orduan filmategikoek jakin bazekiten nik tesia euskeraz egina nuela eta proposamena egin zidaten, eta onartu nuen eta hemen gaude. Eta zer topatuko du liburua eskuratzen duenak? Liburuak lau atal nagusi ditu, alegindu naiz nolabaiteko oreka bat ematen, ez, liburuari. Jendeak gehien bat ezagutzen ditu Kieslowskik Frantzian ekoitzi zituen bere azken pelikulak, ez, La doble vida de Veronica eta Koloreen trilogia, urdina, zuria eta gorria. Baina bere poloniar sasoiko zinema ez da hain ezaguna, ez, orduan, liburu honen bitartez, nire asmoa da batetik zinema hori ezagutaraztea bere osotasunean, eta gero alde neinean behintzat zinema horren giltzarriak ematea. Orduan, lau atal daude, hiru atal poloniari zuzenduak daude, lehen atala gehien bat dira film laburrak, dokumentalak gehienak, bigarren partean berriz daude bere fikziozko film luzeak, izaera politikoa dutenak, nahiko izaera politiko nabarmena dutenak, hirugarren atalean dekalogoa izango genuke, ze Kieslowskik 10 pelikula zuzendu zituen telebistarako 10 mandamenduak kontuan izanik, nahiz eta ez dituen esan dezakegu kolateralki, ez, lantzen dituela mandamendu horiek edo agindu horiek, eta dekalogotik atera ziren bi bertsio luze, ez duzu maitatuko eta ez duzu hilko, ez, pelikula hauek arrakasta izan zuten zinemaldietan, kanen ez duzu hilkok irabazi zuen sari garrantzitsu bat, epai mailaren saria, eta Donostian berriz ez duzu maitatukok. Eta hortik aurrera pixkat ezaguna egin zen, esan dezagun Europar mendebaldean, eta etortzen dira ja bere azken filmak zinema bintzat gogoko duenak ondo baino beto ezagutuko ditu. Bere filmografiari gara aipatzen, eta zinema egiteko eran, zinemari dagokionez,
Kieslowskiren zein ezaugarri nabarmenduko zenuke, zer dauka berezi bere zinemagintzak? Zaila da, ez? Komentatu dizudan bezalaxe, orotara, nahiz eta azken lauak oso zagunak diren, eta bueno, batzuentzat ere dekalogoa, orotara ia 50 film zuzendu zituen, ez? Orduan, sasoi ezberdinak ditu. Lehen sasoian, aipatu dugun bezalaxe, dokumentalak, film labur dokumentalak dira nagusi, eta bertan egiten duena da, gizarte poloniarrean, irurogei eta irurogei tamar garren hamarkadan erretratatuta ez dagoen errealitate hori islatzea, ez? Eta hor ba, bere maisu baten bidea jarraitzen du, Kazimier Karabazen bidea. Bigarren sasoi bat dauka, lehen aipatu dugun bezalaxe, ba, film politikoena, ez? Nolabait dago pelikula horietan sistema, ez dakit, komunista edo sozialistaren aurkako salaketa bat, ez? Ez hori bakarrik, baina labur biltzeko bintzat, hau. Gero, dekalogoan nolabait urrundu egiten da bere errealitate, bueno, Poloniako errealitate politikotik eta gizabanakoaren barne munduan, edo barne munduari buruz gogoeta egiten du. Eta gero azken pelikulak beste fase bat, ez, izango lirateke, eta bai estetikoki eta eduki aldetik aldaketa nabarmenak daude, ez. Esan dezakegu, igual poloniar garaian, bere azken garaian, badagoela hola kutsu existentzialista bat, ez, eragina daukana, Camusen literaturaren eragina daukana, baina azken sasoian nolabait itxaropena agertzen da, ez? Eta nagusitzen dira ba, esate baterako etika, bigarren aukera eta alakoak, ez? Eta bigarren aukeraren pixkat aldarrikapena oso lotuta dago ba, itxaropenarekin, ez? Jende askok dio oso ezkorra zala, baina ni ez nator bat horrekin, ez? Bereziki bere azken pelikulak kontutan hartuta. Niretzat bere zinema evoluzio moduko bat da. Hor badago beste kontu bat, bai. Dekalogoa aipatu dugulako, bai. Eta elkarrizke batean, espaldi zinemagileak ondoko hau esan zuen. Ez dut jainkoan sinisten, baina harreman ona dut berarekin. Zer jarrera zuen zuzendariak jainkoarekiko eta erlijioarekiko? Ezin dezakegu esan, nahiz eta dekalogoa zuzendu, ezin dezakegu esan katoliko zurrun bat zenik, ez? Badaude, jakin badakigu Polonia oso herrialde katolikoa dela, badaude nolabait bide hori hartu duten zinemagileak, esate baterako Zanussi, baina nik ez nuke kokatuko Kieslowski hildo horretan. Nik uste dut, eta bere pelikuletan hori nahiko ondo islatzen da, badagoela jangoikoaren existentziari buruzko gogoeta bat, ez? Gogoeta hori beti presente dago, eta pelikula askotan ba, bueno, alde metafizikoa oso agerikoa da, ez? Orduan, ez dakit, nik esango nuke behar bada gaur berekide poloniarak izango ditugu eta hobeto ezagutuko dute bere historia, nik esango nuke sinesten zuela edo baina etzela fededuna. Ez dakit hori... Gustatzen zait esaldi hori. Sinesduna bai, baina fededuna ez. Erakusketa bat dago ikusgai Donostian, ikustu Gros Auzoko Okendo Kulturetxean. Bertan izateko aukera izan duzu? Bai, izan naiz. Eta zer iruditu? Bai, erakusketa apala da. Bertan agartzen dira, ba, uno, ba, bere haurtzaroko argazkiak eta agiriak eta gero bere pelikulak, ez? Ba, kartel batzuen bitartez. Baita ere pelikulen kartelak daude, dokumental bat dago, nahiko interesgarria dana. Nik uste dut bere txikitasunean ba nahiko erakusketa ba interesgarria da, ez? Eta nik jendea gomendatuko nuke bertara joatera. Eta gomendatuko nuke bereziki bere zikloa jarraitzea, ez? Aipatu ditugun pelikula ezezagun horiek, akotxe artean ezezagun horiek poloniar sasoikoak bereziki ba ezagut ditzan.
eta baita ere belaunaldi berriari, ez? Ja dagoeneko bere azken pelikula egin zuenetik, ba bi hamarkada baino gehiago pasa direlako eta behar bada belaunaldi berriak ez duelako Kieslowski nor den ezagutzen. Aipatu dugu liburua, aurkeztera zoa zela, liburu hori gerora nun eskuratu izango da edo zein aukera izango du zinemazale horrek hartu irakurtzeko? Ba, suposatzen dut kioskotan salgai egongo dela eta liburu dendetan ere, ez? Donostia Kulturak eta Filmoteka, Euskadiko Filmotekak argitaratua da eta behintzat aukera egongo da. Ez nahi zabelaztuko, baina... Erakusketa bat aipatu dugu, bai. Esan bezala Okendo Kulturetxean ikus gai duzuna, Kieslowskirena, bada beste bat Pasolinirena, San Telmo musean ikus daitekeena, berak ere ibilbide luzea izan zuen, fase diferenteak dituena ere bai, ikusteko aukera izan duzu? Ez Pasolinirena ez dut ikusi. Pasolini gogoko dut, baina nahiago ditut Italiako beste zinemagile batzuk, beste baterako... La Pasión según San Mateo, markatuko diazuta gazteleraz tituluak esateagatik, baina bueno, ala referentzia bezala ondo dago. Niri ikaragarri iruditzen zait eta behar bada da Jesusi edo Jesukristori, Jesusi buruz egin den pelikularik onena, ez? Por cierto, San Mateo bezala estreniatu zen hemen, baina berez da La Pasión según Mateo. San hori behar bada frankismoko kontua da. Niri izugarri eruditzen zait pelikula hori. Eta gero bere beste pelikulak ez aizkit hainbeste gustatzen, ez? Nahiago ditut bere garaikide izan ziren beste zinemagile italiarren lanak. Baina, bueno, jungo naiz. Ea tarterik aurkitzen dudan eta pasako naiz baita ere San Telmotik. Bai, denbora gutxi geratzen da, oraindik ere ikus daiteke urrian zehar ere lasai, baina tira, ba Kieslowski izpide, segidan Pasolini, eskerrik asko Iñaki Lazkano guren izateagatik, eta zertxoa gehiago Kieslowskiren ibilbidea gurean ere dibulgazio bidez emateagatik. Bale, urrengora arte. Ondo segi.